Iaz iratxe kontsumitzaileen elkarteak 3500 kontsulta eta erreklamazio baino gehiago jaso zituen bizilagunen auzo elkartei eta jabe elkartei buruz. Gaur horri buruz hitz egingo dugu Mikel Bezun artearekin. Arratsaldeon. Berdin. Orduan 3500. Baino bai, bai, bai. Eta bai, bai. Nik uste egunero etortzen dela jendea alako galdera bat egin nahi duena. Alako erreklamazio bezala ez ditugu hartzen, ze kontsumitzaile bulegoa izanik, eta konsumo afera ez baita, guk ez ditugu berez bideratzen. Baino galdetzera bai, laguntza juridikoa esketortzen da jendea. Eta orduan ba neko jaioa gaudegu hortan badugu lege bat lei de propiedad horizontal delakoa, eta edo jabetza horizontalaren legeak eta lege honek ba komunitate baten funtzionamentuei buruz nondik norako guztiak zehazten ditu eta sententziek lagunduta ba tira jendai alden erantzunik onena ematen saiatzen gara. Eta oso kontsulta ezberdinak jasotzen dituzu, ez? Bai, ze jabe elkarte edo bizilagunen elkarte bat, nik ez dakit familia handi baden edo herria handi bat edo herri txiki baden. Baino hala da eta pisutako etxe batean badaude elementu aman komun haunitz, elkarrekin kudeatu behar direnak. Gero aparte ere, nahiz da, badauden elementu pribatuen erabilerei buruzko arauak ere badaude, beti betetzen ez direnak, eta, arazo iturri bat bada. Arazo edo galdera edo kezka edo beti ez da etortzen jendea arazo bat gertatu delako, batzutan ere, edo nitzetan jendeatotzen da, informazio eske. Gu, legeak zer dioen, sententziek zer dioten, hori dena, azaltzen, saiatzen gara. Galdera, anitza dire, eta ezberdina dire. Asita urtero edo hilabetero kuota bat ordaindu behar dugulako eta kuota horien gainean zalantza sortzen direlako eta akituta ere batzutan ez ohiko obrak egiten direlako etxe batean edo erristagarritasuna hobetzeko edo barrerak entzeko obrak egin nahi direlako edo bertzelakoak vigilantzia sistema batzuk ezarri nahi direlako edo fatxada bat gaizki eslatua egon eta eslamintua hobetu nahi delako eta obra bat egin nahi dela, edo gastuek ordaindu behar eta ordaintzen ez duen bizilagunei erreklamatu nahi zaiolako, gero presidentei egin beharrei buruz, ze batzutan, presidenteak ez dire profesionalak, da bizilagun bat, txandaka presidentea dena, eta batzuek gauzak ongi xamari egiten dituzte, batzuek hain ongi, batzuek interesa handia erakusten dute, batzuek berriz utzikeri ez jokatzen dute, denetari badago, orduan, badire motiboak, galderak egiteko, zalantzak izateko. Ba, aldaude ohikoak diren, galderak edo egoerak? Bai, haunitzetan errepikatzen dena da, dibidez, batek ez duelako eta ordaintzen, eta nola reklamatu, edo zein behar den, eta, azaltzen dugu jendain, prozedura zein den, nola hasi eta nola akitzen den. Normalean batek ordaintzen ez duelarik izaten da arrazoi batengatik. Aserre badela medio, nik ez dut ordainduko, zuek niri ez didazulako konpondu nahi, ez dakiz zer, edo ez nagolako doz zuek hartutako erabakiekin,
edo, bueno, beti haserre baten ondorio izaten da, ez da? Bueno, orduan, jendain nula reklamatu, hori bat dudik gabe. Kota zenbatekoa, batzutan kota ondi egia dela, batzutan txiki egia dela. Gero, finka administrazioekin eta keja honiz izaten dire. Batez ere, bizilagunen elkarte ondiek finka administrazio bat edo administradore profesional bat hartzen dute, etxeko paperak eramateko, ba enpresa horiekin da arazo haunitz gertatzen dira, hori da bertze arazo iturri bat. Gero, zerbait konpondu beharra, eta nork ordaindu behar duen hori, ja denok ordaindu behar dugun, edo hori, edo zenbat, erabakiak hartzerakoan, klaro, hainbat erabaki hartzen dire, telekomunikazio sistemako betzeko erabakiak hartzen dire, antena konpontzeko, berotze sistemak aldatzeko, fatxada margotzeko, erabaki hainbat hartzen dire, eta erabaki horiek hartzen direlarik, nolako gehiengoak behar dire aurrera ateratzeko akordio horiek, legeak bere izten du, akordio motaren arabera, edo erabaki motaren arabera, nolako akordio behar den. Tira, badire, obrak, soinuak, bizilagun batek bere pisuan asotxa iten duela, edo ez egokitua dela eta asotxa ematen duela, gero, nahiz da bizilagunak ez izan, baina elkarteko kidea direre bai, bajeretako jabeak, nolako lanak egiten dituzten bajera horietan, edo zer egiten duten, gaztea alokatzen baldin baita gaztea alokatzen zailako, negozioa baldin bada asotxa ematen du lako, bueno, denetarik ikusten da, eta jendeak, badakiz nola jokatu, zer egin, edo arazo bat baldin badu, gure gana tortzen da, bertzetokitara, seguro baietz, baina gure gana tortzen da, eta galdetzen du. Eta erantzun bat ematen dugu jendai. Hemen lehen aspaldi, zegoen etxe bizitza bulego bat, kamara bat, Nafarroko gobernuan nazena, baina kendu zuten, Gasteizen badago, Eusko Jaurlaritza badu Gasteizen, baina hemengoak kendu zuten, eta orduan gero zabaldu zituzten edo hitzarmen batzuk egin zituzten despatxo batzuk, ez dakitoren indarren dagoen. Eta bere eginkizuna da orain zuek betetzen ari duzuena? Neurri batean bai, ze informazioen ematen zuten hor, eta orain jenda galdu xamarre biltzen da, eta orduan etortzen da gure gana galetzena. Eta zuek ze nolako erantzuna ematen diezue? Bueno, beti legea eta sententzien araberakoa. Laguntza juridikoa etortzen da jendea. Jende honitz etortzen da, bazkidea dena, ja ordaindu adulako zerbitzua. Gurekin hitzarmena duen herri bateko bizilaguna, zerbitzua debalde dulako herri horretan. Orduan, klaro, gu ailegatzen gara jendean gandik hurbil gaude, eta hurbil egonik, jendea honitz etortzen da. Gero aparte badago jendea, bazkideratu egiten dena galdera horiek egiteko jakina. Eta gero, auzo bakoitza mundu bat izango dela, ez? Etxe bizitza ezberdinekin eta... Bueno, galdera ezberdin xamarrak izaten aldire, baina ez nahi eta ez, Azkenan legia bera da denendako eta erantzun behar berak dire denendako. Zorrak nola ordein... Batzutan adibidez, ezakiz, lehitzan horien adibidez, ahi dire, fatxaden aslamiento hobetzen, kamara termikoen bidez, eta hori hain bat okitan egin dituzte, eta horren gaineko galderak egiten dituzte. Edo, bastanen adibidez, gaz naturalak hartu du komuniadetako instalazioak, berotze sistemak bere gain hartu ditu, eta horrein inguran zalantza sortu dire, eta horren etorri dire eta hori galdetzera. Baina, dire gauza puntualak, baina oroar, jabelkartetan
denetan ba, zalantza beretsuak izaten dira. Eta 3500 erreklamazio eta kontsulta jaso dituzuela esan dugunean, nondik izan dira? Hauek Nafarroa osoko galdera dira. Iratxek hartu dituenak, antalmen dituen bulegotan. Bulegotan. Gehien errepikatzen den hoietako bada, adibidez, igogailuak instalatzeko nolako gehiengoak behar diren, nork ordaindu behar duen. Bueno, erabakian baitan aurreikusia baldin badago bajera baten zati bat hartzea, ia hori nola dagoen, kentzen altzaion bajera du nahi zati bat, puska bat, bajera puska bat, ba, ascensoria bat instalatzeko, edo ez, ordaindu behar zaion, edo ez, bajeretako ba, jabek ordaindu behar duten, edo ez, ia altueran arabera ordaindu behar den, edo ez, bueno, pues, nolako gehiengoa behar den, edo ez, ez gaitasuna duen batek eskatuta hartzen baldin bada erabakia nolako gehiengoa behar den. Bueno, hori da, gehien errepikatzen denetako bat. Eta gainera legeak azken aldaketa intziotalarik, jabetza horizontalaren legearen azken aldaketan, bueno, batez ere hori aldatu zen. Ze, bueno, hori errestu nahian egin zen aldaketa hori. Ordan azken aldaketakin bilatu zuten barrerak komunitateetan edo pisutako blokeetan barrerak kentzea errestea nolabait. Edo erristagarritasuna bermatzea. Bermatzea, kusten baita tokia unitzetan badagola jendea ezgaitasuna bat baduena, edo 70 urtetik gorakoa izanik, ba, muitzeko arazoak, eskailerak igotzeko arazoa badituena, eta legeak bilatu duena da, ba, bloketako pisut, edo pisutako bloketan markatu, bueno, barrerak kentzea, aldela bin-bin, ba, errestea. Nahi bauzu, hori azaltzen dugu, bai. Ze izaten da puntu interesgarri bat, eta... Bai. Segun ze kasutan derrigorrezkoa izango delako. Bai, legeak ekarri zuen aldaketa handi xamarra horri buruz. Izan ere erran zuen, baldin badago, 70 urtetik gorako bat, edo ezgaitasuna duen bat, pisutako bloke horretan, ordan obra hori, igogailua instalatzeko obra, edo barrera kentzeko lanak derrigorrezkoak izanen dela. Derrigorrezkoak izateak ekarriko du denek ordaindu beharra. Zer pisutako bloke baten egiten alditu obrak derrigorrezkoak ez direnak, hobekuntzak, eta ordan denok ez ditu ordaindu beharko, jakina, eta gainera egin alizateko alako gehiengoa beharrezkoa da, baina legeak erraten da alako kasutan, eta baldin badire barrerak entzeko do errisgarritasuna bermatzeko, ordan derrigorrezkoak izanen direla. Hori bai erraten du legeak. Jendeak ordaindu beharko du, denek ordaindu beharko dute, baldin eta bakoitzari tokatzen zaiona, urteko kuota ez badu gainditzen. Urteko kuota ez badu gainditzen. Zer gertatzen da? Igogailu bat instalatzea beti gainditzen du presupuesto hori. Beti gainditzen du. Horren legeak ere erraten du. Bueno, ba, urteko kuota gainditzen baldin badu, jendeak ez du ordaindu beharko. Ez du ordaindu beharko, baina ez gauza dena, oda, ezintasuna duen horrek nahiko balu egin, egiteko aukera izanen du, nahiz abertza kontragon. Egiteko aukera izanen du, edo 70 urtetik gorako horrek ere, nahi badu, berak eskatuta baldin bada, horren berak egiteko aukera izanen du. Berak kasortan beraiek ordainduta. Beraiek urteko kuota gainditzen duena beraiek ordainduta, bere gain hartzen badute. Hori da legeak
erraten duna. Oran hori aldaketa hundi xamarra da, zer lehen ez bazegon gehiengo bat akordioa babesten zuena, alako lanak, alako obrak etxe baten ez ziren egiten al. Horren legeak aukera ematen die egiteko, beraiek ordainduta. Ordainduta. Eta jakina, erraten du, nahiz eta gehiengo gehiengorik ez izan, denek gutxienez ordaindu beharko dutela urteko kuota gainditzen ez duen diru kopurua. Hori erraten du legeak. Eta jakina, gero beti ere aukera izanen da, gehiengoak erabakitea, igogailu bat instalatzeko, komunitate batean. Ze gehiengoak erabakitzen badu, ordan derrigorrezko izanen da beti, eta denek ordaindu beharko dute, presupuesto izan, handia edo txikia izan da, ere, denek ordaindu beharko dute. Hori da pixketa legeak erraten duena. Eta zen olako erantzunak jaso dituzue, honi dago gionez, edo zalantzak edo? Bueno, tokia unitzetan, bueno, bi horren ondorioz, aldaketa horren ondorioz, toki gilagotan igogailuak instalatzen ari dira. Nahiz eta praktikan, hemen aldatu dena da, beharra duenak, berak ordainduta egiten alduela. Hori da praktikan aldatu dena. Ze gutxitan beharra duenak, ordaintzen du ascensore bat komunitate osoan dago, denen dago, obra garesti xamarra delako. Baina praktikan, beharra duten horiek, bilatzen dute modu bat, beren errisgarritasuna bermatzeko, ez da? Eta gero ere, eta horrekin batera azken ordotan, atera dire sententzia honi zerraten dutenak, bajeretako jabek ere, egogailuaren instalazioa, ordaindu behar dutela, eta horren arira ere, zenbait okitan animatu dire, ze ikusi dute aukera, egogailua merkeago instalatzeko. Hori da bizit, guk ikusi duguna. Eta bajeren jabe ordaindu behar izatea, ze nola hartzen dute beraiek? Ze askotan hor dute bajera bat, baina ez dute erabiltzen edo... Baina, beraiek gaizki, ze olar gaitza da bajeretako, lokaletako, jabeen dako, beraiek sekulan erabiliko ez duten zerbitzu bat ordaintzea. Baina, bueno, hortik, bueno, horrela etorri dire sententziak, eta salbuespenak badaude, beraiek ere ordaindu beharko dute igogailua. Bai, bai. Horan, beraien aldetik, haserre. Baina gero, errealitatea, ise komplejoagoa da, eta komunitateetan ascensorea bilatzeko modu bilatzen dituzte, batzutan lokaletako jabeak kanpoan utzita, batzutan sartuta, denetari badago, zer gero, egoera bakutza diferentea da, batzutan behar dute lokaletako jamen bizilagunen laguntza, batzutan ez, batzutan botoa bai, behar dute, batzutan ez, etzai interesatzen, orduan, egoeran arabera ere, hori den aldatzen da. Komplexua da azkenean elkarbizitza, eh? Bai, ja elkartetan, bueno, hau nitzetan dudik gabe gauzak ongidoaz, ez dago arazoik, eta baino bertze batzutan berriz, arazo ondi xamarrak izaten dira. Ondi xamarrak, egunero kusi behar dugun jendeakin aserretzea inork ez duelako nahi, eta gero bertze ondi xamarrak ere, diruari dagokionez, batzutan jendeari eskatzen zaio diru bat ez duena. Orduan... Bai. Gero etxe bakoitzak badu ere. Bai. Eta orduan horri buruz ere, sartzen dira 3500 kontsulta eta erreklamazio hoien baitan, gai hau dago. Bai. Erran bezala, lege aldatu zuten, berrikuntza horiek ekarri zituen legeak, eta hor dago. Komunitate batean, nahi baldin baute, ascensorea igogailu instalatu, gehiengoak babestu beharko du akordio hori, horren aldeko botoa eman beharko du, baina gehiengori gabe ascensorea instalatzeko aukera egonen da, edo obrak
irristagarritasuna bermatzeko obrak iteko aukera egonen da. Beharra duenak eskatuta baldin eta denek ordainduta baldin eta presupuestoa ez badu gainditzen urteko kota, edo beharra duenak ordainduta, berak ordainduta, edo zein momentuen ba, iteko aukera egonen da. Bakarra alakotan, berak ordainduta, nizta berak ordaindu barko duen, eskatzen duenak ordaindu barko duen, gero komunidadeak ere onetxi beharko du proiektua. Oda, elkarlan bat izanen da, hartzen zuen nola egin, nondik egin, eta hori dena, bi alderdien artean adostu beharko dute. Ba, legeak dioena argi gelditu da, eta oraindik zalantzak baldin badaude, hori egongo zarete zuek prest argitzeko. Bai, hori egonen gara. Dena ongi hori egonen gara. Ba, eskerrik asko Mikel gaur ere etortzeagatik, eta jarraituko dugu beste kontuekin beste batetan. Horren arte. Gero arte. Venga, jo, arte.